Haupa Maurizia, eta Maurizia guzti aigaritz egiten, Maurizia Aldeiturriagaz. Beraz, gaurko kabalan baitugu, bi superkonbiatu, bueno, baina azken kabala da, negarra. Eta ekarri ditugu Oianetik, ze divertigarra naizen mesedez. Oiana eta Oian, ale txalo bero bat! Bueno, mila esker etortzeagatik, plazer bat da, zuek eukitzea azken saio honetarako. Zer modu zaudete? Ongi. Ondo, bai. Biziki mutxa. Bai? Pixka nekatuta, baina bueno, hori normala izaten da, ez? Txoritxo batek esan dit oportan egon zarela edo egon zarela hemendikan apurat urrun. Bai, baina bueno, etorrerak gogorrak izaten dira eta horrekin nagorain. Animo. Eskerrik asko. Jet lag modukoa ez da? Hori da. Bueno, aurkeztuko zure gura pixkat, Oiana ezagutzen dugu, etorri da lehenago gurera ere bai. Beraz, aurkeztu aldi guzu? Ni naiz behia, beraz. Beraz, Oian Indart salbide izena dut. Baigorrikoa niz, gaur egun Baionan bizi eta dantzaria niz. Baionako Bilaka kolektiboan eta Senpereko Elirale konpainian. Dantzaria. Baina hortaz gain, kabareta ere egiten duzu, ezta? Bai, hori da, azken hilabeteetako berrikuntza, hori da, Altxalili kabaretaren, abenturaren parte izaiteko xantza dut ere, eta ara, abentura berri horren astapenean eganen dugu, beraz. Ezagutzen duzu Altxalili? Ez, bueno, jakin duanean Oian etorriko zela pixkate kotilatut eta baina horrez enuen ezagutzen. Azkenan bihitzaz erraiteko da, ez bagira trompatzen, bederen guk dakigunez, Ipar Euskal Herri Barnikaldeko lehen queer kabareta. Hau etiketa asko horre. Bada. Ipar Euskal Herri Barnikaldeko lehen queer kabareta. Hori da. Badauka drag pixkat, ez da drag showaren puntu bat ere, bai? Bai, azkenean kabareta deitu diegu formaren gatik, hor elkartu bai gira astapenean 6, orain 8 pertsona, bakotsak proposatu nahi zuen gauza tiki batekin, baina biztan da queera ere eta draga, generoarekin eta eskema initz desegiteko gogoa hor zelako. Bueno, ez baduzu ezagutzen, orain mesedez denak jarraitu Altxalili. Oso interesgarria da, nik ikusi dut eta esan behar daukat. Baina Instagrama dugula, joan. Egin behar da propaganda. Eta Oiana zuzer moduz, amaitzen erreren bira edo... Amaituta ja. Bai, bueno, ekainaren 17an egin genuen azkena, eta ja dana amaituta. Beste emanaldi bat ere estrainatu genuen azken oturuntza izeneko, eta uztailean egingo dugu beste bat, eta horrekin ja oporrak hartuko ditugu eta ikusiko dugu gero zer datorren, bai. Oporrak ongi datoz, ezta? Bai, beti. Berdin da noiz beti datoz ondo oporrak, ez? Bai. Niretzat behintzat. Horrez den azken oturuntza egongo zela behar da saio bakarra, beraz bi. Ai ama. Bai, bakarra esan genuen, akaso bakarra izango da, eta uste genuen bakarra izango zela, baina bueno, beste aukera bat sortu da, eta lehenengoan sarrera guztiak agortu ziren ez eta, bueno, beste aukera bat ez da gaizki etorriko. Klik beita ongi erabilia orduan. Oso ongi erabilia. Behar den bezala. Mila esker. Baina, gezurrik ez genuen esan, akaso bakarra izango da, esan genuen. Akaso azpimarratu behar da orduan. Bai. Bueno, orain emango diogu pausua Unairi. Unai, Maitia, zuri dagokizuaren sarrera egitea. Mua! Gaur ekainak 28 ditu eta harrotasun egunak 54. 1969an New Yorken gertatutako Stonewalleko gatazkari dagokio ekainako 28ko egun politikoa. Askok egun hau merkantilizatu edo edukiz utztu nahi izan duten arren, beste askorentzat egun politikoa da. Gure desirak eta gure gorputzak politizatzeko eta honekin sistemarekiko talka bat sortzeko eguna da askotan. Etengabeak dira gure bizitzak aske bizitzeko trabak eta errepresioa. Ez gera oso urrun jun behar aurreko maiatzan ikusi genuen Bilabonako eraso homofoboa kontuan izan da. Egun hau aske bizitzeko ikusgarritasuna bultzatzeko eta gure desirak eta gorputzak modu askean aldarrikatzeko eguna da. Eta honetarako baliatu nahi dugu. Ikusgarritasun falta, errepresioa eta trabak daudela ez dira inungo sekretua. Denok ikusi ahal izan ditugun gauza dira eta ikusi ez baditugu gure inguruan pasatzen ari delaren seinale dira. Horregatik gaurkoan hortaz arituko gara, LGTB erreferentziez eta ikusgarritasunaz. Aurrera, kabala. Mila esker, Unai, zure supersarrearengatik. Orain, sartuko gara nire zatirik gustokonetako batean, zeina den objektuaren ariketa. Beraz,
Bakit zer ekarri duzuela, baina ez dakit zer den, nahi dut ikusi zer ekarri duzuen, nork hasi nahi du? Hasiko naiz, nik liburu bat ekarri dut, ohiko esamarra da nigan liburuekin ibiltzea horrekoan kuaderno bat ekarri nuen uste dut. Eta ekarri dut oso mitikoa den liburu bat, baina uste dut oso, oinarrizkoa dela euskal literaturan eta aldarrikatu behar dugula gainera liburu hau, eta da Daniel Sarriugarteren Erraiak liburua. Erreferentez arituko ginela esan zenidaten, eta hausnarketa horretatik otu zitzaidan Erraiak ekartzearena, iruditzen zait euskal literaturan heterosexualitatetik kanpoko ahotsak azken urteetan edo igual izan direla ohikoagoak, ez guztiz ohikoak oraindik evidentemente. Baina Erraiak bai izan zela nire ustez hito bat edo zerbait markatu zuen zerbait delako nire ustez euskal literaturan dagoen libururik bolleroa izan gabe, ez? Da heterosexualitate fallido bati buruzko liburu bat. Nire ustez, bikaina dena eta horregatik ekarri dut erreferentei buruz hitz egin behar zen ezta. Oso egok ekarri zuen liburua, gaina azaldu eguzu zergatik, ez dut irakurria egia esan, beraz? Bai, irakurri. Gomendatzen duzu? Bai, zalantza gabe. Ja, esaldu diazu oso ongi, aurkezpenean. Bai, itxeko lana idatzea. Hor dugu liburua beraz. Zenbat aldiz irakurri duzu? Irakurri nuen behin, ez dakit DBH 3 edo, eta ez nuen ulertu, evidentemente. Eta gerora beste bizpairu aldiz irakurri dut, pila bat gustatzen zait. Orduan ongi ezagutzen duzu liburua. Beti ezagutu daitezke hobeto, liburuak, baina gustatzen zait. Mila esker, hor badago objektu eta baita gomendio bat, orduan entzule eta ikusle guztientzat, ez? Erraiak Daniel Sarriugartena. Hori da. Eta nik ez dut irakurri ezagutzen hori liburua zein zen, baina ez dut auki aukera edo ez otu hori irakurtza beraz. Mila esker hoian ekartzagatik. Ez horregatik. Eta zuk hoian zer ekarri duzu? Nik azkenan ekarri dut objektu baten bahnean. Hau da, zaku bat erabili dutana Baigojin pasaden lehen ezkontza lesbianean. Eta, aitzakia bat besterik etzen honen erakusteko, baina objektua berez da Bekaturos eguneko zapia. Beraz, hau Siberuko atajatzeko prefosta elkartearekin batera. Antolatu ginuen lehen LGTB gaiaren inguruko egun horren logoa, dom marrazkilariak egina. Eta gu laguntzaileok ginuen referentzia bat zen besta polit horretan, eta referentzia bilakatu den momentu horretan. Gaur referentzia ninguan nintzen gugu eta gau hori aipatzeko da, ez? Ni horri izan nintzen eta izan zen, espero, baina askoz handiagoa gainera. Bai eguna eta bai momentu horretan sortu zen energia eta egun horretatik, ingurutik ere jantziguten, jagian ez ginela kontziente zehinetarako amplitude hartzen zuen ekimenak. Azkenan zan lehen aldi bat, barnekaldean, ez? Ipar Euskal Herriko barnekaldean. Eta marrazkiak ederrak dira egia esan, Dome marrazkiak pilat maite ditut. Mila eskerrik atzatik objektuaren barruan. Aipatu beharra dago zure banana dara oso politare holografikoan, bauzu alduzu utzi hor gainean. Gainera, fondoko gauzekin eta oso ondo gelditzen da. Ez da nahitara egina. Egia da, arrazoi duzu, hor dago estetikaren guztua hor. Mila esker, oian, ze objektu ederrak hemen daudenak nik uste, denak bat ditute referentearen kontzeptu horrekin oso ongi. Sartuko gara gure txaltxan orduan. Beraz, askotan hitz egiten Euskal Herriari buruz hitz egiten hasiko gara, ez? Eta galetuko duzu lehenengo, zein izan dan zuen bizian zehar jaso dituzuen referentzia cis heterosexualak hemen hurbilean, ez Euskal Herrian. Ze behar da, kanpoan gehiago jaso ditugu. Cis heterosexualak ez direnak. Ez direnak. Susto. Ez dira cis heterosexualak. Baina ez direnak, oie. Eta Euskal Herrian, nola ikusi duzu panorama, zein da zuen lehen oroitzapena pertsona ez edo pertsona ez cis heterosexual batena? Guke, aipatu dugu lehen, baina azken oturuntza antzezlanean edo, emanaldian, ez dugu antzeslan dituko badazpada, lantzen dugu gai hau eta egin genuen zerrenda oso luze bat haurtzaro eta nerabezaroan gure referenteak izan ziren fikziozko personena eta oso interesgarria da. Euskaldunak ez dira, ez gehienak, badira, ez dakit Doraemon, gure ustez adibidez, referente queer oso potente bat izan daiteke. Baina, nik
betik komentatzen dut, igual nerabezaroan eta oso gertuko referenteak izan dituela, adibidez, bertso munduan, ez? Ni bertso munduan oso gaztetatik hasi nintzen, eta ni eskortzen hasi nintzenerako, 14-15 urte neuzkanerako, neuzkan erreferente ez heterosexualak, gainera oso gertukoak zirenak edo ez, baina bueno, bat aipatzekotan, Maialen Lujanbio bera aipatuko nuke, igual inoiz ez dugu jakin bere agotik azkenengo txapelketara arte etzenik heterosexuala edo, baina deno genekien, eta uste dut gertutasun horrek, urruntasun horrek ere ematen ziola jainkotzeko zera hori edo, baina gero tokatu zaizkigu adinez gertuago eta hainbat referente, eta nik horiek aipatuko nituzke, batez ere nire sorkuntzan izan delako beharrezkoa horien existentzia. Orduan bertsoa LGTB queerifikatzeko modu bat izan dara, bertsolaritza. Bai, eta uste dut, badagoela mugimendu oso potentea horren inguruan, eta guk adibidez horren inguruan egiten dugu lan gure emanaldietan, eta uste dut aurreko belaunaldiek Maider Arregik eta bertso hortan emanaldia egin izan ez balute adibidez, ez litzatekeela posible izango ez, eta nik uste dut adibidez hori izan zela hito bat, eta guk erreferente moduan bizi izan genuena. Ni agian zu bezala eniz bertsoaren mundutik hain urbila, baina bai ukandutala sentsazio goxo hori mundu hori ere eta duen ahotsa eta duen importantziarekin, gaur egun gure importazizkigun gai horiek gerezta gehiago azaleratu direla. Beraz, azken urteetan agian izan da, netzatere olako erreferentzia zerbait, ez da gero azkenean nik ez nuen alako erreferentzia publikorik erranen nuke, salbu gurasoek ezagutzen zuten agian bastandar bat, Londresera jontzena dantzatzera, eta agian tikidanik sexualitatea aipatu gabe ere, jadanik ziren nik maite nituen gauzak egiten zituzten pertsona batzuk, eta deia admirazio puntu batekin ikusitu duen pertsonak jakin gabe hori ez zirela cis heterosexualak. Apurat, lotuz irudia eta horrekin dagoen pertzepzioa, ez? Zuk gustoko ezten dituen gauzekin apur bat lotura hortan, ez da? Beraz, zure oso pertsonara da ere, ez dira inguruko gertuko pertsonak zuen referenteak zentzu horretan hurbilak. Gehiago, zenta genera aipatzen zinuen euskalduna izaitearen gauza hori, nik liseora arte eta fakultatea hastapenera arte, eta jendearekin trukatu zoartu niz bazela fenomeno hori ez, zegit iparaldeari bakarrik espezifikoa den, baina hastapenan zure homosexualitatea jostoki deskubritzean, sentsazioa ukaitea, homosexualitate hori eta zure euskal izaitea ez direla bateragarriak. Eta hori aski luzaz bizi izan dut, deskubritu arte, begia erran adibide bat izan da Atortxu festivala, giro ahunt, nahi dut hainiztasuna bermatzen duen gune bat. Egia da, Ipar Euskal Herrian berezik egon dela oso lotua ideia hori euskalduna heterosexuala zena, ez? Hori abiz horitzen naiz, Bekatorosak liburuak izan zen hortarako, kriston, zakit eskurrimendua, ez? Bideirek izun zentzu batan hortarako ere, normalizatze bide horretan. Ahunt. Beste referente bat dela liburu hori edo beste hito bat azpimarratu beharrekoa zentzu guztietan, aparte oso ederra delako, baina... Eta zuk nola biztan duzu hori? Zuk sentitu duzu adibidez heterosexualitatea eta euskalduntasuna bat egiten zutela edo zuk ez esperientzia izan duzu? Nik adibidez Domen liburua irakurri nuenean ez, eta pixkate hortaz hausnartzen nik ez du ara sentitu horren urruti ez, euskalduntasuna ez heterosexualitatetik edo dena delakotik. Ze nire inguruan ere banitun erreferente batzuk, kasuan nintzen kontziente, baina ez dakit nire aitaren lehengusu batzuk eta ezagutzen dituen eta oso arrunt hitz egiten zen familien horren inguruan, eta orduan nik ez du ara sentitu horren besteko talka euskalduntasunarekin edo beti mugitu izan naizelako igual inguru euskaldunetan, eta badaukat adibidez inguruan jendea bai sentitu zuena talka hori euskalduntasunarekin eta erreferenteak beste leku batzuetan bilatu zituna, akaso ingeles hiztunetan eta baina nik ez dute horren beste sentitu talka hori ez. Egia behar da, lehenago egoaldean behintzat nik entzun izan bat ere, jendeak dentzula IES Bilbora sexualitatea modu libre batean bizitzeko eta dena, eta gaur egun gutxenak ari dela aldatzen hori, ez?
Iparraldean bazen ere, agian Miahitzeren emitoa, gehier ajera egiten duen hiria, itsasargiaren simboloarekin, eta bainan beti ere Nik ere hori esan dut, baina Armaretik irten nintzen Donostiara bizitzera etorri nintzenean, osa esan nahi dut, bai, baina badela, osa hiriaren eta herriaren iruditeria hori nik uste oraindik badagoela indartsu edo. Bai, oroitzen nahi, ziren youtuber batzuk euskaraz, baina aspaldi, Maritxu Norazoa zaitzen ziren, eta egiten zuten bideo bat Sexilioari buruz, euskaraz, eta esan zuen haintzako Iruña zela Sexilioaren hiria adibidez. Haien beranaldiaren zata adibidez. Ikusten da, norbait, bakoitzak ere aldula bere askatzeko hiri hori norbait aldatu da moldatu, zentzu batean. Gero nik dutela, interesgarra dela ipatu duzun adibidea Maialen Lujanbiorena, egia Maialen Lujanbio apura jainkotiarra dela, eta horren bera izan dela referentea bertsozaleen behintzat, eta euskaldunentzat ere, azken fian bertsolaritzako txapeldun nagusia da. Horren da jainko bat, eta horrek eragindula behar bada heterosexualitatea ez diren gauza batzuk ikusarazten modu handi batean, ez? Baina, aipatu duzue askotan berzan dira kanpoko erreferenteak. Zue kanpoko erreferenteak izan dituzue adibidez zuen sexualitatearekin edo zuen nortasunarekin deskubritzeako garaian edo ezain beste? Nik aski berriki eganen nuke sustut bai sexualitatearen gaiarekin eta gainera folklorea eta LGBT-tasuna nahastearekin azken aldian Rodrigo Cuevas izan da. Bai. Ez dut haino bere ikusteko xantzaukan, baina... Bai, ikusi. Pentsatzen dut. Nik ez dakit, bai azken urteetan ere aldatu dudala probat nire perspektiba, baina ni nerabetan eta nintzen oso euskal eta oso kanpoko, probat garbizalea eta pixkatola orduan ez neukan damu naiz pixkatez, uste dut aberastasun handia dagoela beste lekuetan ere bai, eta interesantea dela ezagutzea, gero norberak berea egin alizateko eta bar, baina ez daukat horrela benetan markatu ninduen erreferenterik edo, gehiago bilatu izan ditut erreferenteak eguneroko bizitzan eta bar. Ze uste dut bestela fikzioetan eta ez dakit arte popean aurkitzen dugun erreferentzia ez heterosexuala, oso heterosexuala dela, ez? Eta askotan erakusten digutela ez dakitze pelikulatan bikote bat ezen heterosexuala, baina gero guztiz bat egiten duen heterosexualitatearen markoarekin edo dela heterosexualitate eskutatu bat edo despolitizatu, edo homosexualitate despolitizatu bat edo ez, eta barrelako ereduak ere izan ditugu 11, baina bai nik ez nituela sentitzen oso nire edo. Egia da, azken boradan gainera asko bikoiztu direla edo agertu direla RuPaul's Drag Race eta moduko erreferentak eta horrek eragindu zentzu baten ere jenak ezagutza horrelako gauzak, edo ez Lady Gaga bere garaien zuen Born This Way, lehen abestian aipatzen zuen trans terminoa, eta horrela, hor zartzen dira horrelako eztabaida interesgarriak, ez? Edo ez dakit zoik zuentzako referentea izan den, itzako behintzat Lady Gagaren Born This Way bazen referente handi bat. Pentsarazten da niri kolegioan, banuela referente bat, ene belaunaldian neska bakarra piskat makiatzen zena eta berak deskubriara zautana MTV-ren mundu guzia, beraz pertsonaia guzi horiek ahigarriak Beyoncé, Rihanna eta bapatan baigorriko xokotik segitzea aste MTV-ko kantuen topak, horrek mundu tipi bat ireki daten ustez hain batean. Gara hartan baigorrin bazen telebista bat, MTV zuena jarren eta zurea zen. Bai, hor ginen. Eta adibidez, referentzia falta edo erreferentia gertutasun horiek nola eragin duzuen garapen pertsonalean? Hau agin bada galdera intimo bat, baina interesgarria ikustea honek nola ezako eragin izan duen behar bat zuen garapenean eta zuen horrasunaren garapenean, batez ere nera bezarako garai konplexu batzuetan, ez? Nik uste dut referenteak beharrezkoak direla ez, batez ere zure osasun mentala sano mantendu nahi baldin baduzu, ze uste baldin baduzu zuri bakarrik gertatzen zaizkizula gauzak, zuzarela erraroa eta mundua zure kontra dagoela, ezin diozu aurre egin bizitzari ez, eta nahiz eta gauza txarra izan edo ikusten dugun egoera ez, orain ultraeskuinaren gorakadarekin, erasoen gorakadekin, eta nahiz eta ikusten dugun egoera txarra dela ikusten baldin baduzu min hori partekatua dela eta beste kolektibo oso bat dagoela atzean, nik uste dut horrek asko laguntzen duela norbere garapen personala izaten kolektiboa eta ez horren individuarekin lotutakoa, eta minak partekatzeak beti sendatzen ditu zauri kolektiboak ere ez, orduan
Bai, nik uste erreferentzia faltak izateak segun zertan ez balio dezake gauza berriak sortzeko, zuk zure burua gehiago pentsatzeko eta ez jarraitzeko igual ezarrita dauden patroi batzuk eta hori ere interesgarria da. Baina esango nuke gai hauetan beharrezkoa dela norbere osasunarentzat behintzat. Jakitea bat badela beste realitate bat, badela beste mundu bat, zure familia, kasien borro familia horretatik garatago doan ez. Baita gian, referentziak gerozta initzagoak eta hobe ere bai, zaniak hoitzen iz liceoan, badakit bazela mutiko bat homoseksuala asumitzen zena, baina zinez bakarra zen. Orduan garaian, inguru horretan, pertsona bakarra zen enetzat referentzia bezala, eta enintzen ez hizkuntzatik, jantzkeratik ere, enintzen berarekin identifikatzen, beraz nahiz eta bat izan, horreitzen dut bakarrik senditzen nintzela, berdin, eta gero hiri baten energiak eta Baiona batean ikasketa guztiak korpasa izan ditut, eta azkenan zure referentzia bakarra, Baionan adibidez delarik errugbiaren eta maskulinitatearen presentzia biziki bortitz hori. Azkenan garatzen zira, bazoa zaintzina denboran, baina azkenan lausotuz edo itzalean utziz, zure parte bat izan seksualitatea, zure jantzkeraren deskubritzea edo ez du laguntzen ez, referentzia. Uste dut oso garrantzitsua dela zuk aipatu duzun idea hori ez, referentziak ere askotarikoak izan behar direla, esaten dizute hau ere etzen heterosexuala baina zen fatxa bat, ez? Esan nahi dut ez dela bakarrik ez heterosexuala izatea edo ziz heterosexualitatetik kanpo kokatzea bere burua, baizik eta beste gauza askotan ere egin behar dela bat zure referente konsideratu izateko norbait ze bestela. Ez da baloreak soilik, ze bestela Javier Maroto bada referentea eta ez duzte beran referente bat denik. Eske hori da, ez? Esan nahi dut. Gaiztezu alkatea zen, edo ez burura, justo. Esan nahi dut, oso adibide hona da horretarako, ez? Rajoy joan zen bere ezkontzara, ez da gure referentea izango inoiz. Ez horbait ere ikusten da balore batzuk izan behar zuzula eta politizazio moduko bat ere bai, ez? Hori da, Baita, interesgarriaz ez, biek ezarete herri baten eta jontzarete irira momentu batean ikasketa egitera, bizitzera. Nola bizan duzu referente aldaketa hori herrian bertan Baigorrin Aratxaletan eta gero irian Donosti? Eskoriatzako naiz, Nonga? Eskoriatzak, eman barkatu. Eta egin buruan Aratxaletan, Eskoriatzatik Donostira eta Baigorritik Baionara, ez? Nik Eskoriatzan, gero badakit badaudela, evidentemente leko guztien daude eta gaude, baina ez duzula posible ikusten edo, akaso ni ere, 16-17 urterekin oso nire munduan bizi nintzen eta ez nintzen inoiz jabetzen munduan gertatzen zen ezertaz, ez pasen nire herritik urruti zeuden gauzetaz, baina Donostiara aldu nintzenean eta unibertsitatera aldu nintzenean egin nuela topo, ja klasean bertan jende pila batek nisan nuela, zuek zarete, gu gara, oso ondo, eta gero sortu genuela talde feminista autonomo bat unibertsitatean, eta asko nik biti jor irakurren nuen karrerako lehenengo mailan heldu, eta hau irakurri behar duzu esan zeguten ez, eta ja horrazten zara irakurtzen, ezagutzen, eta nik oso markatuta dukate ezberdintasun hori unibertsitateko talde feminista hau izan zelako nire bizitzan klabe bat bide honetan. Nire aldetik agian Baionara arribatzea ez dain argia izan, askatasun edo pixka bat idekidura zerbait bizi izan dut liceo frantsesera joan bain nintzen, eta horrek jadanik, egia da defendatzen dut Euskalduna izaiten nahi hori, baina berdenboran Iparraldeko sehaskata ikastolen sistematik ateratzetik jadanik, jantzkeren aldetik edo 1500 ikasleko liceo batean arte opzioekin, hor izan zen jadanik posibilitaten deskubritze bat, ez? Sexualitateari lotu gabe direktuki, baina deia hainiztasunaren erakusleio bezala bizi izan nuen liceoa. Baina gero, Baiona baino gehiago niretzat uste dut aldaketa klabe hori izan dela dantzaren mundura sartzea. Eta genera dantzaren munduan sartzeko momentu horretan nik enuelarik argi ere ez nire buruan nor nintzen, ze orientazio edo ze...
Beraz, Hor geniztun apurat bideratu ez, referentzia hori, apurat, dantzari asko baita uderagian referentzia gisa hartu alituzunak, ez? Bai, eta dantzarietaz aparte, arte munduak emaiten duen askatasun hori. Egin nuen lehen gauza izan zen Avignoneko festivala, beraz, makro festival hori, eta hor ikustea sortzaile guztien askatasun puntu hori galdezkatu nahi diren guztiak galdezkatzeko, hori, lehen ahnaz bola fresko bat. Aipatu zuen biek ez, referentzialtasuna edo ikusgartasuna oso beharrezkoa dela, azken finean garapen pertsonalerako eta guraso mentalurako. Baina, azken boladan badago esaldi bat, ikusgartasunak gero eta gehiago nahasten ditu aurrak edo horrelakoak entzuten dira. Eta zuek zer diozue jendeak hori dionean edo? Adibidez, egonda ez dakite, nola da, ataute sirenatxoa eta beltza da, eta egonda horrekin, hor sartzen da ere gai hori, ez? Eta hori 10.000 adibide. Eta polemika egonda. Bai. Niri esaldi horrekin beti etortzen zait burura galdera bat da, nahastea noizti da txarra, ez? Osea, nahastea da gauza berria pentsatzea, ateratzea zure konfort zonatik eta hori noizti da txarra. Eta gero, nahastea baldin bada adoktrinatzea eta denak bihurtuko dira orain ez heterosexualak eta ez dakit zer, gu bizi izan ginen heterosexualitatean eta ez gaude hor, orduan lasai ez da hori gertatuko, ez? Baina nahastea txarra denik nik enuke esango. Orduan, nahasten baditugu hori da gure helburua. Ondo egina orduan, ez? Sustut, gainera olakotan arazoa dutela pertsona helduek, ez eta aurrek. Eta horren nintzen pentsatzen gerozta gehiago, gerozta goizago referentziak zabaldu eta hobe zentabestenaz heltzen zira 22 urtetara eta ara zure ondoko egiko tipo bat ez duena sekulan ikusi mutil bat azazkalak tindatuak, badu nazka erreakzio bat eta behar duzuzuk esplikatu zendako eta dantzataileak emaiten ditu dolarik, aurrek badute deskubritze etapa hori, baina bederen haien 7-8 urteekin ia egina dute, berazen esperantza da, eta gainera ez da imposizio bat, eta justu heldu zira eta azazkalak hor dira, baina listo. Ikusten dute? Bai. Ikusten dute hori, ez da biltza ezer inposatzen, ez inposaketa gaina da hetero araua, ez kontrako, ez? Hori da. Baina gustatu pila esan duzunare, bai, nahastearena ez da txarra, nahasi behar da. Eta, zuken aipatu duzure, azken finean, joten zaren azazkalak margotuta, ez? Aizaila ikusgarretasun bat egiten, jende ez dago ohituta, behar da, eta horren harri dura. Zuek zenditzen duzu bazaretela referenteak, zentzu batean, badakit galdera totxo bat dela, eta honekin amaituko dugu, baina baduzu zentzazio bazaretela referenteak? Nik egin batean esperimentazio puntu tipi horiekin, janen nuke baietz, ni aurk ez baitut ikusi ez nire egian, ez inguruan, orduan bai egiten dutala nire plazejarentzat lehenik eta nire gogotik, baina justuki gazteak aipatu baititugu, batzutan kendu ordez, utziko dut nahitara erakusteko, sinmasoji zaiteko. Nik uste dut zaila dela ez, norbere burua referentetzat hartzea eta esatea referentea gara, baina uste dut denok garela maila handiagoan edo txikiagoan nahi gabe ere jendearen referenteak. Nik gogoratzen dut, eta oso bizitzan oso garrantzitsua izan zen niretzat hau, egin nuen begirala ikastaroa, ez da begirala ikastaroa oso garrantzitsua izan zelako, baina hor esan zeguten esaldi bat zen, zuek ez zarete konturatzen, ez zarete konturatuko, baina zuen herriko plazan trago bat hartzen zabeten bitartean eta umeak hor dauden bitartean ez hitzaile izaten jarraitzen duzu eredu izaten jarraitzen duzu beti umeak beti daudelako jasotzen eta dena jasotzen dutelako. Orduan, esango nuke batentzat izango ginela, baina holan ez dakit esaten norentzat da zertan. Bai, egia da, ezagia dela, ez, erantzutea nori zertan hori ja komplexago taina gazteak gara, orduan horrek ere jakingo dugu adina eken dizur naiz dagoeneko badela referentzialtasun hori jestu txikitxo bat, ez, azkarak margotzea edo erakustea, zakita, liburu batean edo bertso batean beste ikuspuntu bat horrekian nahikoa agian batengan, ez, eragiteko, edo adibidez jutea jantzita modu batean, ez, askotan horako gauzak garratzen dira eta uste gona garrantzi gehiago dute, ez hori izugarria da. Eta gero adibidez aiak esatzen, ez, aipatu bat txigenatxoarena, baina aiz ni badakitu
txiki askorentzat ikustea, Sienatxoa bezalako ipuinetako pertsonai bat hor, ba ez dakit beltza dena, esagute, ostras, ez da bakarrik txuria, orduan da superkomplexua, baina oso polita ez azken finean hori. Eta gero ez, referentzia zaritu gara, eta ume beltzentzat izango da referente bat, bai, ez dutena izan orain arte Disneyko pelikuletan, ez? Orduan, nahastuko da jendea, ba, bueno, zorioneko jende hori. Bibaiek. Bai, hor, mezua izan daiteke nahastu gaitezela, nahas ezagun jendea nahastea, ez da apur bat. Baduzue azken mezu bat, nahi duzuena bota, zuen laburtxo, nahi duzuena, azken mezu bat. Hain iztasuna gako dela egeiteaz aparte. Anistasuna eta nahastea, gaurko bititularra. Gustatzen zuitza, nahastearen hau. Gustatu zait, bai. Ba, horrela amaituko dugu bela saioa, hau azken saioa da kabalakoa, baina horrela amaituko dugu ere denboraldia ez, referentzialtasunarekin, eta ze garrantzitsua diren referentziak euskal gizartean, gizarte guztietan, eta nahastu gaitezen, geure burua eta besteak, bestela ortodoxoak izaten eta karratuak ez goaz inora gainera, ez? Eta ba, bibagu, hori ez? Mago dugu gure txalo bero bat. Hori bera. Bai.